Musika hots bat, soinu bandalez, kuadrotzagoak hormetan, konponbideak bilatu nahian. Autokastigo, barrua ezin asea, nolako zaila, problema denak, bere hortan onartzea. Sala honetan hasten da gure bizitzan beste fasea, baina sinistu asko kosta zait honaino ailegatzea. Horrelakorik ez da suertatzen, noski dozenan amai. Berak izenak zera eta bortxatzea salduan gorputzen. Eta kasualidade bat izan zen, deskubrimena edo hori tipu dakarpamela. Gero